Boy, why you holding back? Osea, ni eskoletan hasi baino lehen hau gauza bada, ni hasi nintzen ere kontura dantza egiten, ba, beti izan musikia entzun eta ez dakit, edozein tokitan ipintzen nintzen dantzan. Ba, igual bai da gisa kaleko dantzekin hasi nintzala pixkat relazioan Bartzelonan bizi nintzanean. Ni egunerokotasunean naiz, ba, bueno, izan naiz o naiz, ba, pixkat isila, o ez dut zaratarik etaratzen, o modu batera esateko, ba, pixkat desapercibido, ez dakit. Orduan, dantza egiten izan nahi naiz más sentiduan naiz modu askotara, izan naiz más chulo, entre comillas, más, ez dakit, sensibliaua, ba, espresioa erakusten. Erakutsi izan dozta, be bai, ezagutzen nik ze faceta desberdin dituten. Kalian beti izan da lagun artean juntau, eta ba, eta bestiakin entrenatzen duzu, ba, eta bestiari erakusten zara. Eta azkenean eskola batera zoia zenean beti daukazu o pauso batzuk, o azkenean koreografia bat ikasten duzu. Eta zu koreografia bat ikasteko da hori, ikasi diozu paso horrek. Ju naizenean poliki-poliki jendean aurrian parte, osea, jendean aurrian dantza egiten, niri horrek konfiantza asko eman dozta. Orduan, niri lehiak emoten doztana da hori. Antzerki erostena toki bakoitza zapatzen duten momentuan, gero horrek ze aportatzen doztan. Osea, bai da gisa, ba, askotan pentsau ahal dozu, ba, bueno, ba, herrixan mutil bat dantza egiten. Arro, ez dakit, nik uste dut mutil gehiago egin beharko zuela dantza. Aurkeztu ginen lehiaketa batera hola aste baten, ba, zekigun zala pixkat hola, ba, zoze preparau bizkor eta jun, azkenien importantiena zan parte hartu. Hasi ginen Santanderren, jun ginen Tudelara, eta azkenengo bisak, ba, izan dira Bilbon, bai Euskaldunan, bai La Casillan. Orduan, bueno, Santanderren eta Tudelan postu on auki ginuan, baina, bueno, ba, zekigun pixkat gerela hasten. Eta Bilboko azkenengo bisetan, ba, hori, lehenengo postua lortu dugu, eta, bueno, ez da egunero zapatzen Euskalduna moduko eszenatoki handi bat, eta inoiz baino hobeto sentidu nintzen, ez dakit. Urten eta hasi nintzen negarrez, eta hori inoiz ez jatela pasau, eh? Eta negarrez emozioa ana, baina ondo egon zen. Eta, bueno, oin etorkizunera begira, gertuen, ba, bueno, ukiko dugu azkenengo txapelketa, gero bikoteka Igorrekin joango naiz Londresera, ba, pixkat be formatzera. Never, never.